Kaixo! Zazpi bidaiaren hirugarren etapari buruz hitz egingo dugu gaur. Goiz egin dugu hitzordua, Lizarrusten. Nik eneukan presa berezirik, baina lehen kilometroetan bidelagun izan dudan Oierrek bai. Unibertsitatean egindako laguna da Oier getariarra. Lizarrustitik gertu xamar egiten du lana eta horregatik proposatu nion gaur etortzea. Aspaldian egon gabeak ginenez, berriketan, gustora, joan gara. Elkarrekin igo gara, Puigherri tontorrera, eta bertako bista zoragarriaz gozatzen hasi dugu eguna. Ja, bista errazeko. Elegante. Aizkorri aldea, sakana lainoz estalia, beriain eta urbasa ingurua, luxu txiki bat eguna horrela hastea. Ah, bai, guzti, ez. Bien, bien, Oier. Ba, Mikel. Lanera joan beharra zeukan Oierrek. Elkarri agurren zan eta hortik aurrerakoa Peioren konpainiarekin batera egin dut, Aralarren barrena. Ibone goizean, WhatsAppetik esan didan moduan, ona beste luxu bat. Gaur jendea, lanean, eta ni mendian. To, arrazoi osoa zeukan. Eta ez dut, inorra morrarazteko asmoz esaten, eh? Modu honetan ikustea nahi nuen eguna, eta berez bidaia bera, luxua. Eguraldia lagun, toki ederra eta motibatzen nauen abentura bat. Toki ederra diot, izan ere, zer gehiago esan daiteke Aralarri buruz. Peio bizikletan zihoan, kamera eta trasteak motxilan zituela. Ni oinez. Polita izan da, igaratzatik berriz pasatzea. 19 bat urte dira bertan azkenengo egon nintzela, unibertsitateko lagunekin. Xabiren aita parte den Aralarko adiskideen aterpetxean egon ginen. Kaletarroi atentzioa ditzen zizkiguten oparitxoak. Zue egin, isiltasuna, izarrak horren garbi ikustea gabaz. Artean orain baino ia 20 kilo gehiago neuzkan eta akordatzen naiz Einautekin Ganboa tontorrera igotzen zeinen gaizki pasa nuen. Orduan erabaki nuen etzela posible. Egoera fisikoa hobetu beharra neukan. Eta ikusi non nagoen. Honezkero, ia 100 kilometro hanketan daramatza dala, 3 egun hauetan. Gaurko eguna zen orain arteko etaparik motx eta errasena. Kilometroz eta desnibelez. Margina eskaintzen zidan. Lehen bi egunetan kaka egiten banuen, 3. etapa honek ematen zidan aukera luzexeagoa egin eta planeatutakora itzultzeko. Arrokeriari gabe nioen hau, eh? Nire burua lehen bi egunetako exigentziatik lasaitzeko asmoz. Iesbide malgu bat. Baina ara, errazena zirudiena hasi da bilakatzen orain arteko 3 egunetatik eskasena. Oierri Puigherri magalean agur esatean, eskubiko izterreko kuadrizepsean enbarazu txiki bat somatzen hasi naiz. Igaratzen pixka bat despistatu naiz, iraganari begira. Baina hortik aurrera, enbarazua 1000 gradura igo da, eta errenka nindoan. Ezin gan horaz pausua eman. Lauan, beno, gaizki ez, baina aldapa pixka bat tentetzen zenean, gora edo bera, errenka nindoan. Horra hasi naiz, aurreko 2 egunen amaieretan pentsatzen, eta jabetu naiz ez nuela bat ere luzatu. Kagoen, nola da posible 45 eta 35 kilometro egin ostean piparrik ez luzatzea? Gainera, horretarako izaten naizen zorrotzarekin, beti egiten dut barren. Eta oraingoan ez? Hori amorrua. Nire buruarekin apur bat azarratu naiz. Errenkan indoan, egun amaitzeko 21 kilometro falta ziren, eta bidaia bera zalantzan ikusten nuen. Gainera, halako paraje ederrean egon eta ezin gozatu. 3 egun hauetan lehenengo bider ikusi ditut Pirineoak eta zeinen urrun neuzkan. Plano fisikoan baino, psikologikoan gehiago. Dena gaizki irteten denean, gure buruak klak egin dezake. Dena da beltza. Eta halakoetan, ez du ezertarako balio optimista burugogorra izateak. Etxipenak hartu nau eta etzegoen animoa piztuko zidan ezer. Ez da parajea ere. Aralarko belardiak atzean utzi eta baso ederrean barneratu naiz.
bidean aurrera egitea nekeza egiten zitzaidan. Ezinak eta etxipenak deskribatzen dute nire eguna eta aldartea. Horrela enindoan oso urrunera. Fijatu zarete, umorea mingosten zaigunean edonon azaltzen zaizkigula minak? Azken egunetan izan ez ditudan traba denak somatzen dituen, baita behatz puntan ere. Bidaiaren aurretik, ezkerreko hankak ematen zidan tabarra, fastitiza, izter eta gerriak, eta ordura arte tinko, txintxo-txintxo portatu zen eskuineko hanka hasi zen arreta deitzen. Ze adar jotze da hau? Une horretan, ni neu izan naiz, nire buruaren kontrariorik txarrena. Basoaren irteeran, egin dugu topo berriz Iñaki, Peio eta Hirurok. Antena bat alboan utzi eta elkarrekin heldu gara Baraibarrera. Bidean hartalde batekin gurutzatzean pare bat errenka zihoazten, nire pare. Baraibarren atxeden pixka bat hartu dut autokarabanan eta errepidez jetxi naiz, lekun berriraino. Barkatuko didazue, tokia eta nire bizipenekin loturiko txiste eskais bat egitea, baina berri txarrak besterik ez dauzkat hirugarren etapa honetan. Lekun berrin, plazatik pasa eta eskailera batzuk igo behar izan ditut plazaolako trenbide zaharra hartzeko. Txo, ezin? Eskaileraren azken mailan eseri behar izan dut? Jo, hori da ezina motel. Bidaia, gaur bertan amaitzen denaren irudipenarekin egonez. Eibarren bultan ikusten nintzen. Beroan ez dut erabakirik hartu nahi izan, baina ez dauka itxura honik honek. Plazaolako tunel bat pasa dut, eta nabarmena, gehiegi akaso, izan da paralelismoa. Tunelaren iluntasuna, amaieran argia, baina benetan diot, nik dena gaur belbeltza ikusten dudala. Ez dago argitasunik, esperantzarik amaieran. Behin eta berriz errepikatu dudan bideaz gozatzea mantra horretan ez diot kabidarik ikusten oinazeari, minez aurrera egiten tematzeari. Zertarako egoskortu jarraitzen. Hirugarren etaparen fitxa teknikoa hemen. Ustez 26 kilometro ziren eta erlojuak kilometro bat gehiago soilik markatu dit. Teorian 1.065 metro positiboko desnibela. Eta erlojuak antzerako zerbait gorde du. Larrango etxarrin amaitu dut gaurko eguna. Bidaiaren eren bat soilik eginda, errenka amaituta, etxipenez ikusten dut aurrerantzekoa. Atzoko euforiatik dena beltza ikustera pasa naiz. Ezina. Aio. Akaso hurrengo kapituluan Eibarren egongo naiz.